Bueno, trostan, ez? Nola bestela, aurrerantzean seguru askotan eginen dutela hitzeko hau, egin dituzun solasaldi eta aurkezpenetan, baina aprobetxatu dezagun hau dela, joan den ostiralean prentsaren aurrean egin zenuena salbu, zaldi bat novelak eginen duen lehenbiziko, geldialdia. Bai? Esanen dugu horregatik, jakizue, trostan ariko garela tarte batez, lau azka igual uneren batean, baina hori bai, horriok merezi duten mimoz eta pausaz. Ongi etorri txalapartara, ongi etorri zuek, eta ongi etorri berezikizu, noski, Maiane Txoperena Iribarren arratsaldeon. Kazetari, bersolari, Xilabako irabazle txapeldun, idazle, eta orain, zaldietan aditu ere bai, edo zakitzen bazenekien zaldi ez hau abiatu horretik, ze hori ere. Bai, txaldeon eta eskerrik asko denei etortzeagatik. Justu bain, Matixak galditu dute, ebili naize kontu bat azaltzen, eta justu lesakarroa dago, Jon Lekuberria izena duna, zalduna da, eta zalditegi badauka Madrid eta Toledo artean, Talavera de la Reinan, eta justu asteburu honetan etorri da lesakara bisitan, eta nik ez nekien asko zaldiei buruz, baina berari esker desentik hasi dut, eta anekdota bezala edo, adibidez asteburu pasa bat egin nuen bere zalditegian, han Talavera de la Reinan, eta pila bat erakutsi zidan berak zaldiei buruz, eta tola bili naiz, ni liburu hau idazten hasi nintzenan enekien ia ezer zaldiei buruz, edo gehienek dakizuena, ez gehiago, eta aurkezpenera prentsaurrekora ere eraman dituen liburu batzuk zaldi buruzkoak eta lagundu didatenak zaldi buruz informatzen, baina bereziki hori lagungarria egin zitzaidan asteburu pasa hori edo berarekin egin nuena, eta eskertzetan ere badago aipamen bat berari. Batzuetan askizatzen da begian nonbait jartzea, eta gai horri loturiko zientoka adibide agertzeko ingurura, ez? Etengabe, derrepente amezala ez dakit, zenbat hilabete diren abiatu zenuela, gero sakon helduko diogu horri ere, baina inoiz baino zaldi gehiago ikusi dituzun, aditu dituzun kantuetan ere hori ere gertatuko zitzaizun igual. Bai, eta justu badago parte bat ere bai liburukoa zaldiak aipatzen dituzten kantuak zerrendatzen dituena, Mirenek ez, eta berak erraten du leku guztietan agertzen zaizkiola, edo hitz hori leku guztietan agertzen zaiola, eta bai, niri ere pasatu zait, eta kuriosoa da, nahiz eta liburu hau idatzi ez dakit asko oraindik zaldiei buruz, baina zerbait bai, eta Jon Lekuberriak erakutsi zidan gauzetako bat izan zen, nola hurbildu zaldi batengana, eta nola hasi harreman bat zaldi batekin edo, gero Mirenek daukana zaldiarekin mendian, eta kuriosoa da, ze orain, normalean lesaka inguruan mendi bueltatxo bat egiten dute, nire bikotekidearekin goiz desentetan, eta zaldi batzuk eta hor baude inguruan, eta batzutan sensazio daukat hurbildu bezala egiten zaizkigula zaldiak, eta zukeren ikasten duzunean zaldi batengana nola hurbildu, sortzen da horre zerbait, ez? Ez da bakarrik liburuan dagoen harreman magiko hori, uste dut benetan badela animalia bat gizakiarekin kontaktua izan dezakena, eta ikasi daitekena hori nola egin, ez? Orduan bai, zaldiak agertzen zaizkit. Zaldiez aritzeko igual bai, baina batez ere zure 3. eleberriari buruz hitz egiteko bildu gara gaur hemen, txalapartan. 3. aurrez etorri zirelako, edo etorrarazi zenituelako beki esan da, beste bi. Aurrenekoa 2020an, ene baitan bizi da, eta horretan, historioa bi amatxilobaren arteko harremanak artatzen zuen, eta haren bitartez argitara ekarri zenituen, sorterria utzitan eskame aritzera joan ziren Andreen errealitateak, ez da. 2022an eman zenuen 2. lan luzea, ez zerran inori, haurtzaroan jasandako sexu abusuen gainean eraikitako fikzioa izan zen hori,
Eta, bueno, bi horiek nobelak bai, baina diferente dator hirugarrena orain, zaldi bat. Liburuaren gibeleko azalean, testu hortan, ederki jaso du editoreak egiten ote duen, nork idazten duen, baina, bueno, honela dio, ahots eta forma berri ziantzirik dator Txoperena, hirugarren honetan, bere esentziari uko egin gabe, hori bai. Eta deus baino lehenago, bueno, galdera bitartez egiteko asmoa baitugu solasaldi hau, bueno, nahi ikusiko dugu nola, baina holaxe, igual sinopsi txiki bat aldela spoilerrik gabe eginen dugu. Miren da protagonistetako bat, zaldi bat novelan, orain 6 hilabete eskas ama izan den Miren. Noa du alaba, bikotekidea Markel, eta hirurak elkarrekin bizi dira lesakan. Eta orain, medikuak Mireni gomendatu dio tarteka atera dadila mendira, bueltaskaren matematera, aldela bakarrik, honek inen diolako, eta egin du bai urratsa. Eta orduan mugituko zaizkio lehen baino are gehiago barrenak, zaldi bat ikusitakoan. Ez diot inori kontatu gertatutakoa. Zaldi bat ikusi dut. Zaldi bat? Ez nukeen jakinen hurrengo esaldia aukeratzen. Zaldi horrexek aurrerantzen beti izanen baita zaldi horixe bera mendian ikusiko duena eta aldiro ikusten aleginduko dena. Unai ekartzen dio gogora zaldi horrek, Unai zaldua Iparragirre. 5 urte lehenago, zehazki 2019ko urte zarreko gauean, bihotzekoak jota hildako Unai. Eta zaldiaren eta Mirenen arteko gora berek osatzen dute eleberriaren ari nagusia, baina badira gehiago ere. Eta hau guztia txatalka kontatu digu Maiane Txoperena Iribarrenek, literatur molde fragmentarioa oinarri, 200 orrialde pasako lan honetan. Hori zen sinopsia, spoilerrik ez. Eta, bueno, galderatxo batzuk, eta horien bitartez gehiago kontatuko digu, hemen Maiane. Ederki laburtua liburua. Bueno, laburtua edo. Doluari, heriotzari eta hildakoak bestengan uzten duen arrastoari buruzkoek zeharkatzen dute novela osoa, nolabait. Dolu komplikatu samar batean baitago Miren, Unai hildenetik 5 urte iragan direnean ere. Eta bai denok bizi dugu dolurik, edo biziko dugu bestela, baina zeure historiak Maiane, biztara uzten duen gauzetako bat da, ezin dela neurtu doluak, edo ezin dela aurre ikusi doluak noraino ardezaken bat, akaso? Bai, bueno, galderak bidali zenizkenean atzo hori ikusi nuen eta gustatu zitzaidan nola definitzen duzun. Bueno, ez dakit, uste dut denek izanen dugula doluari buruzko iritziren bat, edo percepzioren bat edo bertze, eta igual teorikoki hasten zarenan doluari buruz irakurtzen ikusten dira doluaren fasea dela, ez? Igual hasieran haserretu zaitezke, gero tristura, gero, bueno. Baina esperientziatik edo iruditzen zait dolu mota pila bat on daitezkela, eta denak diferenteak izaten aldirela, eta batzutan ez dula zertan dolu batek bukaera konkreto bat izan, ez? Edo, bueno, aldatu daiteke, baina segitu dezaken doluak, ez? Eta uste dute badaukagula batzutan joera bat edo jendeari arteko listo, ez? Ja pasa duzu dolu hau eta bukatu da eta pasa zaitez bertze zerbaitera eta hori da lagunek Mireni erraten dioten gauzetako bat, ez? Oraindik ari zara horrekin bueltaka eta aldi beran uste dut dolua izan daitekela gauza bat joan eta etorri dabilena eta hori dela Mireni pasatzen zaiona. Nolabait Unairen heriotzak ekarritako dolua zeukan hor stand-byan bezala edo, eta bere bizitzak izan duen bilakaren ondorioz eta bizitzan gertatu zaizkion milaka gauzaren ondorioz, ez zion arretarik jarri dolu horri, baina bapatean justu ama izateak eta ama izatetik askatze horrek mendira eramaten du eta batean berriz konektatzen du dolu horrekin, ez? Orduan, hori, uste dut bere dolua bizitzeko modua dela hori, ezakit oso ngira nahizen erantzuten, baina bai. Eta irakurleak ikusiko du gainera, Miren kasik
kasiko obsesionatzeraino ere hariko dela, ez? Unai gogorarazten dion zaldi horrekin, enkontroak izan nahian, ez? Bilatuko dituelako horiek. Ebeitu, baten batek ere esanen luke, erotu egin dela, ez? Edo hitz hori edo beste bat erabili, norberak erabakiko du. Eta, adibidez, txataletako batean, fragmentuetako batean, honela dio hau guztia, eta hau bakarrik, baina hau guztia dio Mirenek, ez? Ez dakit zertan ari nahi zen, berak ere errekonozitzen du, horrelaxe dagoela. Zer moduzkoa izan da, alako irrika bai, baina alako, ezakit tormentu deitu behar zaion, baina alakoak buruan dituen Mireni ahotsa jartzea, ez? Zer moduzkoa, eta ezakit erakargarri ere izan zaizun, ez? Ariketa hori. Nik uste errexea intzai dela, badaukadalako gauzekin obsesionatzeko joera bat, gauzekin edo pertsonekin edo, ezakit, igual, bate baino gehiagok daukagu. Eta idatzi nuena sailkatzerako garaian, duda nuen, ea eromen deitu behar nion, edo ez, edo obsesio, edo, ezakit, igual, bakoitzaren esperientziaren arabera diferente irakurriko da. Baina bai, identifikatzen dudala edo liburuaren hasieran Mirenek zaldi horrekin hasten duenean harremana, lotzen nuen maite mintze batekin edo. Miren oso pozi dago, denbora guztian joan nahi du zaldia ikustera, ez? Bai, eta nire sensazio hori zen, maitasun harreman bat bezala sortzen ari zela bien artean, eta gero ja maitasun harreman hortatik edo engantxe hori ja pasatzen da obsesio hori izatera, eta hor pasatzen da eromen gisako hori izatera. Eta inkluso bukaera aldera, ezakit zenbateraino kontatu behar. Zuk neurtu. Bai, bukaeran kasi exageratu bezala da obsesio hori, ez? Eta gainera komplikazioak ekartzen dizkio, ze hori, Mirenek liburuaren hasian 6 hilabeteko ume bat du, ume horrek eskatzen dio presentzia eta zaintza, baina aldi berean Mirenek behar du hortik askatu eta hortik askatzen delako hasten da zaldiarekin harremana izaten, baina batzutan badauzkaolako kulpa sentimendu batzuk ere bai umea uzteagatik, eta gero hor dago gatazka bat, amatasunaren eta hortik askatzearen eta lagun horren artean, eta gero bertze gatazka bat sortzen dio ere bai mutil lagunarekiko, Markelekiko, eta nik uste dut sortzen dela hori da, Markel nik uste dut nolabait jeloskortasuna edo hasten dela nabaritzen, ez daki oso ongi zertara doan Miren mendira, eta Mirenek ere ez dio kontatzen zertan ari den, eta sortzen da hori, ez? Gaur egungo bikotekidea versus hildako laguna, ez? Eta Miren ematen du hemen eta orain egon baino gehiago dagola iraganean hildako horrekin, ez? Eta orain hor sortzen da holako gatazka bat. Bai, eta horiek kontatuaz ez dakit beste, zuk akaso daukazun kezka edo gogoeta bat ere plazaratzen duzun, eta da hildakoarentzat zer zaren edo zer garen, ez? Non sailkatuak gauden horretan, zer zaren badirudi batekoa edo bestekoa behar duela izan heriotza horrek uzten duen zuloak edo doluak berak, ez? Hori bera ez dakit auzitan ere jarri nahi izan duzun, akaso zalantzan behintzat, ez? Bai, uste dut, sensazioa dut, doluari dagokionean gehiago hitz egin dela, adibidez, hurbileko senide bat hiltzen zaizunean sortzen zaizun doluari buruz, edo bikotekidea, edo olakoak, ez? Harremana estipulatuta edo klasifikatuta dagoen doluei buruz. Aldiz, sensazioa du, igual ez da hola, baina lagun baten heriotzaren doluari buruz ez dela idatzi, edo ez dela igual hain bertze hitz egin, edo ez dagoela hain klasifikatua. Eta, jake erdiak lesakarrak zaten aurkezpenean, eta ja nabaritu izanen duzen, baina, liburu hau idaztearen abia puntua gure lagun baten heriotza izan zen, ja ikusiko zenuten, baina, Jose Angel Zubiria leiza, edo Xubiri deitzen geniona batzuk. Eta hori izan zen niri pasazitean gauzetako bat, eta kezka sortu ziana, ez? Hiltzen, gure lagun oso handia zen,
baina nik ez nekin oso ongi non kokatu behar nintzen heriotza horrekiko, eta horrek galdera pila bat sortu zizkian, ez? Nor naiz ni beretzat, ez bere bikotekidea, bere laguna naiz, baina ez da nire kuadriakoa ez da ere, ez da nire adin igualekoa, orduan jende batek ez du ulertzen ze harreman den hori, eta, bueno, ez dakit, galdera pila sortu zizkian, eta iruditzen zait, interesgarria dela, eta, bueno, hori eramadut gero liburuan ez da, bueno, fikzionatu da, eta itzen gogu nebaldimoz errealitateaz, fikzioaz, eta horretaz denaz, baina bai hori, kezka erreal batetik edo abiatutako zerbait izan zen. Bai, erreskatatuko dugu errealitatearen eta, bueno, fikzio narratiboaren arteko distantziaren, ez? Guzti hori edo gai hori bai, baina pixkat pertsonaiak erretratatzeko manera zeren izuke galdetu, ze Mirenen kasuan ere alakoxea da, kontua, baina aipatzekoa da, batez ere, bueno, historian Unai zena nola erretratatu duzun, ze bere argi eta ilun ageri dela esan genezake, edo mintzat ez dago idealizatua, bere koska eta guzti, edo inkluso kirrinka eragiten duten jokabide batzuk ere erakutsita, ez? Horiek eta guzti dago deskribatuta. Ez horiek bakarrik, baina horiek eta guzti. Bueno, erretratu horiek nola landu, gainera, hildako ez nola hitz egiten den ere, ez da hori ere, jarra genezake bizka zelantzan, baina, bueno, imperfektu agertu dituzu personaiak eta paisaia eta mundua bera, ez? Bai, bueno, ustut, hau potolokeria da, baina ustut literatura gizakiaz hitz egiteko tresna bat dela, edo, bueno, ezakit, niri gizakiaz hitz egiten dugun literatura interesatzen zait, eta gizakiaren argiak eta itzalak, eta beraz, personaiak hola ere egiten saiatu naiz, eta, bueno, gainera, aipatu dudan bezala, Unairen personaia batez ere oinarritua dago Zubiriaren personan, eta, bueno, horrek gatazka dexente sortu dizkit, gero igual sakondu dezake goietan ere. Baina ez dakit, nik bizirik zegolaia iruditzen zitan oso persona berezia zela, eta ustut etzula inor hotz uzten. Bueno, gainera arreta berezia deitzen zula, arrazoi honengatik eta txarrengatik, eta orduan, bueno, ginen persona batzuk pila bat maite genuenak, ziren persona batzuk asko gorrotu zutenak, eta den aldi berean ere bai ez, batzuk asko maite genuen, baina aldi berean asko esertzen ginen berekin, eta, bueno, holako nasketa bat ez. Eta orduan, liburua idazteko izan nuen abia puntutako bat, bere personaia bera zen, edo bere personaia bihurtua, eta gero aipatu ditudan lagun baten heriotza, eta horrek sortzen duen dolua. Hori zen nindukan materiala zerbait sortzeko, gero ez nekien oso ongize forma hartuko zuen, baina bai nahi nuela personaia hori egon zedin, eta orduan alabeharrez egin behar izan izkion argiak eta itzalak, eta uste dut horrek egiten dula interesgarri ere bai liburua, gatazka bat dagolako ere bai Mirenen eta Unairen arteko harremanaren artean, bueno, ez dakit, adibidez, ingurune feminista batetik irakurrita edo, eta modu oso simplistan erranda, baina izan daiteke persona ideologikoki eta militante feminista bat jarrera esplizituki matxistak dituen persona baten laguna, ez dakit, interesgarria iruditzen zaite gatazka hori, eta, bueno, ez dakit, ustut hori agertzen dela liburuan. Bueno, gero horrek buruko minak sortu dizkit ere bai, ez? Azkena, persona erreal bat hartu duzulako oinarrean, bueno, gainera aipamena egiten diot, eta gerta daiteke jende bat mintzea, bere itzalak ere erakutsi dituzulako, baina, bueno, ustut dene dauzkagula argiak eta itzalak, eta Bituari gara hori aipatzen, eta jo ezagun hortara ze bai, ze personaz
personaia ze personatan oinarritua dagoeneko, jasoa dago liburuan bertan ere, ez da hemen hau hori aitortuko duzun espazio bakarra izanen, liburuan bertan ere aurkituko du irakurleak, hori bai. Ba, erraten nion aurkezpen hasi baino luxuari, dokadala kriston pifoste buruan ezakidala oso ongi nola egin nau, Claro. eta ari naiz leku batzutan gehiago gordetzen, beste batzutan ja hasieratik esplizitatzen, eta, Bueno, baina ez da grabatzen ari, ikusiko orduan. dute aurkezpenak egin ala nola egin nau. Bai, baina, hoxe ez, eta ez bakarrik personaiak persona hori duelako oinarrian, historiazte koordenatu geografiko konkretutan gertatzen den ere garbi esplikatzen da liburuan, ez da? Hasi eta buka dago garbi, lesaka dela gertoki, zeure bizitokia den lesaka, eta ezagun dituzu kaleok, mendira alde egiteko bideskak, etxeak eta jendea, ez? Eta ez da kasualidadea noski liburuaren eskertzetan, ze eskertzek, batzuetan oso zera intimo bat hartzen dute, eta hainbeste ez zutenak ikustekorik sorkuntza prozesuarekin, baina beste askotan bai, ez? Eta eskertzetan aipatzen dituzu esaterako Anierno, Miren Agurmea eta Uxue Alberdi, besteak beste, eta ez da kasualidadea horiek aipatu izan, ze hirurak jardun dira errealitatearen eta fikzio narratiboaren arteko distantziaz. Zuk ere, autu bat egin duzu, esandakoa personaiagatik bakarrik ez, autu bat egin duzuko kalekua garbi adierazita, errealitatean akaso dardararik ekar dezakela jakitun izanik ere. Galdera zein den ez dakit galdera den nola kudeatzen den hori, edo, autu bat egon badagoelako eta bestela ere egin zitekeen, baina horrela egin duzu. Bai, lesakari dagokionez, alde batetik, pixkat nazgarri izan ere bai, baina niretzat, ez dugu iguala azaldu, baina, edo bai azaldu zuzu bai. Liburu dauzka bi parte nagusi edo, bat da zaldi bat istorioa, Mireño baten da mendira, eta aurkitzen du zaldi bat, eta berekin hasten da harrema bat, eta gero bai, aipatu duzu, gero dauzka puska txiki pila bat osatzen dutena nolabait historia nagusia, eta historia nagusiarekin batzuk lotura zuzenagoa dutenak edo agerikoagoa, beste batzuk zeharkakoagoa, eta niretzat zaldi bat historia hori, niretzat, ez du esplizitatzen lesakan dagoenek kokatua, eta inkluso niretzat ez dago lesakan kokatua. Nik irudikatzen dut fikziozko herri bat existitzen ez dena, herri txiki bat dena, bai, lesakaren tamainakoa izan daitekena, baina adibidez, lesakarrek irakurtzen baldin baduzue eta segitzen badituzue mendirai bateko indikazioak ez dute funtzionatzen, ez da existitzen. Aipatzen du, Elizaren gibeleti dagoen malda bat abiatu, eta gero daude aritzak, eta gero eskun, eta zagizer. Ez saiatu. Ez, hori da. Niretzat da, oiarran, eta nik mendi hori irudikatzen honean idazterakoan, lesakako bi mendiren arteko nasketa bat egiten dut. Luzeragatik frain izaten alda, eta paisaiagatik agina, eta, bi leku diferentetan daude, orduan. Alde batetik hori, gero bai ala ere, bertze momentu batzutan argi dago lesakan kokatu dagona, adibidez, bigarren kapitulu autopsia bat da, eta hor agertzen da, gainera hori personaren datu errealak dira, Arranoko jangelan hiltzen bihotzekoak jota, abenduako 24 batez. Eta gero, badago bertze pasarte bat, oso estuki lotua dagoena lesakarekin, stop izeneko atala, eta horre egin dut bortza marka diferentetan, hamarkada bakoitzean lesakako ostatu bat hartu, eta ostatu horiek kokapenak errealak dira, eta hamarkada bakoitzean dago historiotxo bat, non Unai den, ez da beti protagonista batzutan da hotxa, bertze batzutan, Unai beti dago hor, moduren batera, eta, lenguan Daniel Esarri bertekin hitz egiten, eta erraten zian, kasi ukitu etnografiko bat dula edo atal horrek, eta gustatzen zitzaiola, testu ingurua ematen ziolako personaiari, eta pixkat zati horren asmoa edo pixkat hori zen, bai. Nere buruan galdera zen nola sortu da edo nola bilakatu da Unai bere bizitzan izan dena bere
testu inguru soziopolitikoaren arabera edo. Bueno, badakit ez digula bakarrik testu inguru soziopolitikoak eragiten, baina, bueno, pixkat hori nahi nuen, lehenengo atalean Unai jaiotzen da, bigarrenean da pixkat, bueno, larrua jaiotzen duen lehenengo aldia, orduan nolabait iniziazio bat bezala bere gizontasunera edo ezakit nola deitu. Gero hurrengo atala da helduaroa edo gazte izan nahi du, gazte izaten segitu nahi du, baina ez, gero dator dekadentzia eta gero eriotza. Eta bueno, hori izan da pixkat testu ingurua kokatzea. Eta gero, bueno, hainez erantzuten parte bat, baina bertze Bueno, batez. baina hortako daude gidoia gero egiteko batera eta bestera, ez da? Bai, ez du, galdetu daz igual, bueno, fikzioa realitatea, eta hori da nola, Osea, dardarariko jartzunik eragin zezakeen jakitun egin duzuna, eta, bueno, hori esaten izun eske gezen galdera bat, enekian nola galetu, ez, baina... A ber, bai, izan dut sekulako buruko mina honekin, eta badutu haindik, eta guaintxe bertan, egun hauetan lesakan nago pixkatola, ai ama, a ber, jendeak irakurri duen, eta ber zerraten diaten, eta pixkatola nago. Baina, bueno, banekin hau pasako zela. Bai egin dudala liburua publikatu baino lehen kontraste ariketa bat inguruko batzuekin, bai nire inguruko batzuk irakurri zenutenak liburua. Eta Zubiriaren edo, bueno, oinarri gisa duen persona horren inguru batekin egin nuen olako kontraste ariketa bat, naiz eta etzaian iruditzen idazleatek obligatorioki hori egin behar duenik, erabat zilegi iruditzen zaitez hori egitea, baina aldi berean nola herri hortan bizi naizen eta bueno, mundu guztiak ezagutzen duen elkar, lasaitasuna ematen zian jende bati abixatzeak zer egiteko asmo nuen edo zer egiten ari nintzen, bueno, gero etor litezkeen ondorioen prebentzio gisa. Eta gero aldi berean, aniek no Miren Agur Maiabe eta Uxue Alberdi aipatzen ditut, bueno, Uxue Alberdi personalki lagundu nagoelako pila bat, bueno, harremana dut berarekin, eta ez dakit batzu badakizuen, baina, bueno, hetero liburuarekin neko zalaparta sortu zen horrelako arrazoiengatik, eta bueno, izan dituen elkarrizketa bat baino gehiago berarekin, eta animatu nindun segitzera, eta gero, Aniek no eta Miren Agur Maiabe gehiago, beraiek egiten duten ariketa literarioaren eskertza eta aitortza bezala, bueno, gainera uste dut beraiek egiten dutena are eta biluzte ariketa handiagoa dela, bueno, ez dakit. Eta, ez dakit, miresmenetik, eta uste dut, ez dakit, olako bertzelako lan batzuk egoteak, bueno, lagundu nautela edo egin dudana egitera naiz eta, bueno, nahi galdetzen diaten, nahi erraten diet liburu hau dela nasketa handi bat, badaude parte batzuk oso errealitatean oinarritu daudenak, bertze batzuk erabat asmatu daudenak, eta bertze batzuk nasketa direnak, orduan. Bueno, igual gainera hori ez zertan argitu ere, ez? Nahi dute, hau igual jendeak izan dezake jakin mina, edo galetu nahia, baina, bueno, ipatzen zenuen. Bai. Zilegi dela, bueno, ez gero naiz hasiko parte bakoitza. Ez, baina artifizio literario honek oinarrian zer duen zenbateraino ere, hori, bueno, libre eta norberak erabakiko du, ez? Gero hori. Ez dut ere gehiagi honetan ulertzen dute buruko minak ekartzen dituela, baina, haizu, hau da nire liburua, eta gero hemen jendeak ikusten duena edo ez gainera kontrolpetik kanpo dago igual, ez? Gainean nik uste dut nire idazteko modua hori dela, eta aurreko liburuekin ere antzeko ariketa egin dudala. Bueno, nik uste dut idazle guztiak abiatzen garela, nola apait gure ingurune hurbiletik edo, gero zenbat fikzio kapa gehitzen dizkiozun horri edo nola egiten duzun. Baina, bueno, ene baitan bizi da nire, nire amatxiren testu inguru hartu nuen gaitzat, ez erran inorin hortzareko sexu abusuak niri ere tokatu zite dalako, eta gainera, bueno, bezakit, hola ateratzen zait, erabaki nuen hola aurkeztea eta listo,
eta horrengoan igual indut pertsonaia batekin, eta igual horregatik zen pixkat delikatuagoa, ez nuelako hartzen nire material autobiografikoa bakarrik, baizik eta bertze batena ere bai, eta bueno, horrek igual. Itzuliko gara lehenago utzi ditugun, solte utzi ditugun ari batzuetara bai, eta bueno, molde literariora edo formara ere hurbilduko gara, ze bueno, interesgarria da aipatu duzu, nik ez bainuen oraindik esana, baina Mirenen ahotsa nagusi dela esan dugu bai, baina bueno, besteak beste molde fragmentarioa erabili izanak eta kapituluak bereiz izanak eta bide eman dizula, bueno, bai beste ahots batzuk, beste bueno, idaztankera guztiz diferentea duten testu bereziak ere txertatzekoa, ezta, bueno, zabaldu dizu. Eta aipatu duzu, egin duzu alako aipamen labur bat, baina, bueno, berriz galdetuko dizut, ia zer izan zen. Literatur molde fragmentarioa, alegia, liburu fragmentatu bat idatzi nahi zenuela garbi zen hasieratik eta hori zen helburu, historioa bera aurkitu aurrean, uste dut ez, baina, edo gaia bazenuen, eta fragmentarioak eman dizu bide, ez? Zergatik zitzaizun, akaso, molde hau egokiena nahi zenuen hori kontatzeko. Iarran, eta igual ez da superrelegantea hori aitortze, baina izan zen blokeo handi baten ondorio. Ze aipatu da bezala, neuzkan buruan ideia batzuk bezala, ontaz idatzi nahi du, baina etzen ez da ere gai bat ziren nola intuizio batzuk bezala, eta ez nekien nola, ez nekien zer kontatu zehazki, ez nola kontatu. Eta nire pentsatzeko modu karratuagatik horrek arazoa sortzen zian, ze aurreko liburu baten, ni ez naiz ordenagailuan aurrean jarri, eta venga, asko naiz idazten, eta ea nora iristen naizen, nire naiz olakoa, edo ez nintzen olakoa, edo ez dakit. Aurreko liburutan idazten asterako iaia banekien zer eta nola gutxora ere idatziko, ez dakit, eskema bat neukan ja, eta hola hasi ez dakit, ulertzeko hola, gezki eta simple esplikatuta. Eta hontan ez nun lortzen eskema hori buruan egiten idazten hasi baino lehen edo. Eta neko galdua ibili nintzen, eta ibili nintzen formaren bila batez ere, eta gauza diferenteak irakurtzen, eta azkenean nire buruari erran blokeatu egia zaude, orduan hasi idazten, eta ea idazten hasten bazara ea ze ateratzen den, eta hola egin nun. Eta idazten aste hortan, hasi nintzen idazten testu zati diferente pila bat, elkarren artean konexio zuzenik ez zutenak, baina aldi berean denek pivotatzen zuten gai edo gauza edo ezagik nola erramaren berdinaren inguruan, eta horrari nintzela, batean egumatean hasi nintzen zaldiaren historio zentral horrekin, ikusi nuen indar bat edo bazuela historio horrek, eta erabaki nuen horrekin segitzea, eta ez nekin oso ongi bertze atal hoiekin zer egin nuen edo kanpoan utzi beharko nituen edo, baina gogoan nuen hoiekin ere zerbait egiteko, eta azkenean, horre gaina horitzen izu, garazikin elkartu nintzela, eta daukata, ez dakit logikari daukan, ez dakit dena elkartu daiteken liburu berean, eta, animatu ninduzun, segitzera edo, eta eskertze dizut. Eta orduan, hola sortu da, egia erran, bai. Koherentea dela ere pentsaliteke, zer eta doluari buruz mintzo denean lana, doluari buruz, eta, Mirene egituen oroitzapen, ez, eta badakigu, memoria ez dakit, baina oroitzapenak nola datozkigun burura, hori ere oso lineala ez izaten askotan, ez, edo flashazoak edo, ez dakit, gainera aipatzen duzu, uste dut, oroimena trampatia dela, alako, ez dakit, kaotiko ditu, baina alakoxea eta forma honek egiten diola pentsaliteke, ondorioz. Bai, hortazen naizu hartu egiaren, kanpotik errandidazioen arte, uste dut, hanek intzeanean elkerrezketa botaziala. Eta bai, igual inkontzienteki egin dut, baina bai, ala uste dut, ez, memoria ez dela zerbait blokean etortzen dena normalean. Eta horren, hone egiten baldin badio edukiari, formata edukia, ezakite berizi daitezken. Baina, poste naiz. Eta gero,
zati txiki hoiek albidetu diatena edo izan da jolasa. Ez dakit, oso ongi pasa dut nik zati hoiek idazten. Zati hoi txiki bakoitza dago ahots batean, tono batean, persona gramatikal diferentetan, eta orduan, jolasa izan da, bilatzea bakoitza nola idatzi, eta ez dakit nik ongi pasa dut hortan. Orduan, bueno, hortarako balio izan baldin badu, ez dakit irakurleak nola hartuko duen, baina... Bai, gehiagi azaleratu gabe, baina zuk zeuk esan duzu, bueno, liburuaren hasieran ageri da gainera autopsiaren, bueno, dosierra ez, edo nola ditzen zaio horri, esan duzu, bueno, autopsiaren txosten tekniko zera bat, agertzen dira gero irakurleak ikusiko du, baina ligatzeko estrategiei buruzko alako gomendio edo mandatu edo zera zerrenda bat, eta bueno, eta gehiago, ez? Baita, bueno, atzera egiten dutenak, eta beste, baina irakurri duzuenak badakizu, eta besteek beharko duzu liburuan arakatu jakiteko. Eta behitu, honekin idazkeraz ari garela esanen dugu, bide batez, Miren protagonistak ere idazten zuela ere esan litekez, bueno, momentu hontan, ez, zaldia bidera agertu zaion honetan, eta Unairen oroitzapenak, bueno, aurrez baino bare eta biziago dituen honetan, blokeoa ere izaten du, ez, baina galdetzen zaio, hurbiltzen zaio jendea, ari ote den zerbaitetan, ari ote den poesia idazten, ari ote den zerbaitetan, eta, bueno, ez zinean dabilbera, baina esaldi solteak besterik ezin ditu idatzi. Boligrafoak horri marraduna ukitzen duenean sortzen zaizkio alakoak, eta ez lehenago. Zuk esan duzu, bueno, behar izaten duzula ez alako aurrez behintzat, buruan ideia bat, eta orain bai jarri zarela pixka bat hortara. Bueno, ez dakit hemendik aurrera ze ginen dudan, egiarran. Baina, bai, haunitzetan idazten dudanean, ez bakarrik egitura aldetik edo, desente pasatzen zait, esaldia nire buruan dagola idatzi baino lehen. Ez dakit, nola esplikatu, baina, bueno, bai, ez dakit, autoan zoaz, ez dakit nuntzoaz ibiltzen, eta hasten zara ideia bati forma ematen, eta ideia horrek ja esaldi forma dauka batzutan. Eta gero, jartzen zara eta idazten duzu. Lortu da ez. Ez dain raroa erraten dudana ez. Eta gero, bueno, ez dakit, segun. Bai. Ez, kontua oso, bueno, nire gustatzen zaila irudikapena ez, Miren imaginatzen boligrafoa, bueno, horri gainean jartzen zuenean eta ez lehenago sortzen zirela, eta nik, bueno, saiatu nintzen, iskat irudikatzen nola ariote zen mailean, ez, kontrastean edo berdin, baina. Bai, ez dakit, bai, uste denetarik, bai, batzuta, baina, bueno, desentetan jartzen nahi zenerako, badaukat hor zerbait esaldiren bat buruan bueltak, eta gero, urrengo esaldia, ba, igual, ja, ordenadorean, boligrafoakin baino gehiago igual ordenadorean, ez da oso romantikoa, baina. Bueno. Inigo Satrustegi editoreak jonden ostiraleko aurkezpenean alako hartarazpen bat edo aholku bat utzi zuen. Bueno, izan ere, liburua txatal motzez osatua izanik, badelako arriskua, igual, lasterrek irakurtzekoa, ez? Bueno, irenstekoa edo, horien nire hitza da. Eta gomendatu zuen, ez, saiatzeko frenatzen, eta denbora hartzeko kontatzen denari bezala, erreparatzeko baita ere, esaten ez denari. Horriz, zuk ere garrantzia eman diozu. Bueno, esaten ez den horrek alako resonantzia espazio bat behar du, ez? Liburu batean, eta zuk horri ere zenbateraino erreparatu diozu. Idazketan bertan, saiatzen uzten alako txuneak ezak diren, baina. Bai, bueno, uste dut dela liburu bat edo saiakera indudan amintzat geruza diferenteak egoteko testuaren barnean, eta inguruko batzuk ja irakurri dute, eta batzuk bat ematek igual bidari, irentxi dut, eta pia gusa zait, eta alde batetik irentxi dut hori da, polita da, baina aldi berean, ematen dit pixka dola, irakurri duzu ongi, ez dakit. Matego batzutan errateko, bueno, ez dakit zenbateraino jendeak harrapatu dituen gauza batzuk, edo bertze batzuk, edo kuriosidadea dute jendearen iritzi hori jasotzeko, batez ere igual zati txiki horietan, edo badira gauza batzuk, igual simbolismo desentu dutenak, orduan ez dakit
ongi jendeak ze harrapatuko duen hor. Aldi berean, bueno, azkar edo irakurri izana edo eramaten bazaitu testuak, bueno, hori ustut zerbait ona dela, eta gainera idazten dudanean ustut bilatzen dudala, horiz, erritmoa egokia ematen testuari, edo izan dezan melodia bezala eramango zaituna, eta hori ona da, ez? Baina, bueno, albalitz pixkate. Eta zuzte abiadatan aritu zara, ze gauza bat da nola irakurri, ze abiadatan irakurtzen den, baina zuzte abiadatan aritu zara idazten, ez? Ez dakitzuk ere, alako korronte basentitzen zenuen, eta orduan, hortan ere pausoak aski laster emateko bide ematen zizun horrek, edo nola imaginatu behar dugu aritu zara idazketan, ez pixka. Word batzuk irekita bai, hori olako, kuskusero garenok ikusi dugu, adibidez horre, esan dugu, hain romantikoaz, boligrafoaz, ordenadoren aritu zarela, batez ere, eta hor ikusi dugu zure irudi batzuk, Wordrak horri batez, bidez irekita, baizik eta hainbat eta irekita, kolas baten aurrean, laster poliki. Ustut, kostatu zite dela hastea, aipatudan blokeo horrengatik ez, ez nekilako nondik hasi, baina gero ja behin bidea aurkitu nuenean eta ja ikusi nuenean, puzilea izanen da, eta hola puskaka izanen da, eta historia nagusia hau da, eta ustut behin ja hori argi ikusi nuenean nahiko azkar idatzi nuela edo, ezakit, eta gainera, lehen gara inorekin komentatzen, ezakit den gezurra parte batean, edo, igual erraten niela editore, bialiko dizuet, mendik 3 hilabetera, eta gero 3 hilabete, baina askoz lehenago igual bukatzen nun, eta bialtzen nien urrengo puska, eta hola, ez? Ustut, behin argi izan da, neko errex edo azkar edo idatzi duela. Egia dare bizitza antolatu dudala, hori egin alizateko edo... Honen mesedetan edo zerbitzura, nola baita. Gero, ez dizu zertan funtzionatu gero idazteko makinak, baina oen dela urte tapiko eszedentzia eskatu nun berriatik, eta hasi nintzen Arrano ostatuan lanean, zerbitzari gisa lanaldi erdiz edo, eta horrek ahalbidetu dit denbora gehiago izatea sortzeko, eta gainera, ostatuko lana eta idazteko lana erabat diferenteak direnez, horrek lagundu dit, ostatuan nagon bitartean horrek ez dialako buruaren parte hori hainbertze kargatzen, ez? Lehen berrian aritzen nintzen 8 orduz idazten eta irakurtzen, eta gero etxera joan eta berriro idatzi eta irakurri, astu nago aiten zitzaidan, edo batzutan igual ez nukan gogorik, eta orain aldiz, etxera noanean ja idaztera edo irakurtzera buruaren parte hori edo libre daukaturtarako edo... Idazlea ez da beti edo bere bakardadean aritzen batzutan bai, seguru, baina sarri konfiantzazko irakurleak ere, edo belarri batzuk behar ditu inguruan, ez? Aipatu ditugu lehenago eskertzetan ari diren 3 idazle, baina motibo batengatik edo bestengatik, baina zuk beste hainbat ere izan dituzulako susmoa edo baieztapena badugu, eta izan daitezke belarriak, izan daitezke, utxiko dizuten norbait, ez? Dizun norbait izatea. Nor izan duzuzuk bideo hontan? Batzuk hemen zaudete. Dizunak aipatuko. Baina ezakit ustut, haunitzetan mitifikatzen dela idazlearen figura hori bere etxean bakarrik idazten ari den persona horrena, eta ez dut bat ere bat egiten horrekin. Badira alde batetik literaturaren planoan lagundu nautenak, eta Ordone Garaziño eta Uxue Albertik ere lagundu nau, eta bertze lagun batzuk ere bai, igual ez direnak ez idazle ez editore, baina oso irakurtzaleak eta orduan lagundu nautenak, eta gero bertze batzuk lagunak direnak bertzerik gabe, eta igual gehiago lagundu nautenak edo nauzuenak plano emozional batean, eta hori niretzat
ezin bertzekoa da. Ba, Saltatu dugule, baina orain nago aipatu dugula, nuke bukatu nahi esan gabe, laguntasunaz ere mintzo dela liburua, neurri batean, eta bueno, ez hori ere beti perfektoa balitz bezala ez da, baina horri ere toki egin diozula. Baina hori ere nahi nuen esan, ez da, laguntasunak badu pixua, liburuan ere. Bai, ustut oso importantea dela laguntasuna. Ez da, batzuk igual leku gehi emate dute, o gutxiago nik ustut, ez da, obieda de bada, igual, baina, bai, funtsezkoa dela lagunak izatea bizitzan, eta zorionez baduzkat eta onak, eta ordan, hontan ere lagundu naute, eta bai, bada, igual, hori da, hasieran aipatu dutez, lagun baten heriotzari buruzkoa da liburua, orduan ezin bertzean da laguntasunari buruzko liburu bat, eta aipatu da bezala, gatazka hori ez, laguna versus bikotea, ez, umea eta lagunak ere bai agertzen da. Azken galdera bat egin aurretik, zure lagunei eta bestei nahi diot eman pasoa galderaren bat egiteko, izan dituzu irakurleak dagoeneko, baina izango dira gehiago lehenago dena dela zuei pasoa galderaren bat egiteko. Bai? Editoreek ere egin ditzakete galderak, baina... Eta bestela esan den dizut, bestela Maiane, hemendik aurrera liburuak eginen du bidea. Ia orain behin liburua bukatuta, publikatuta, liburu egiten duen bide hori baden zerbait gozatzen duzuna, edo nola bizi duzun, ez? Orain hemendik aurrerako hau. 3. liburua da, ez dakit diferente bizitzen den, ez? Aurrekoekin konparatuta, baina orain aurrerantzean, haren eskutik egin duzu bideazuk ere, baina berak bakarrik. Bai, lehenbiziko aurkezpen soziala da, orduan urduri nengoen, baina ja, pasa zait. Eskerrik asko deli. Eta bai, gogaute aurkezpenetarako, eta aipatu da bezalaren batez ere gogaut jendearen feedbacka jasotzeko, eta jakiteko ez bakarrik gustatu zait edo etxe gustatu, baizik eta nola irakurri bakoitzak gauza bat edo bertzea, edo zer eman dion arreta, edo interesa dut hori jakiteko, baina gehiago da interesitik. Gero nire buruakin lasai bezala editu naiz, edo ustuz gaina lehenbiziko aldia dela hain bakean nagola liburu batekin, naiz eta gero lehen aipatu ditudan bertigoiek ditudan lesakan eta hola, baina gustura gelditu naiz egin dudanarekin, eta erraten den bezala hemendik aurrerakoa ez dago nire esku, eta liburua ibilia trostan edo nahi duen bezala. Eta gaurko honetan, besterik gustora gelitu zaren edo zerbait gehitu nahiko duzu, galetu nahi nizuk orain Maiane, zerbait aipatzeko gelitu den, seguro, gelitu da, baina hemen aritzen gara ez, oreka horretan zenbat kontatu, zenbat ez? Zerbait hor? De hecho, igual, behar baino gehiago kontatu, baina, ez dakit, liburuaren azalari buruz, argazkia Irantzu Pastorrena da, argazkilari lesakarra, berare bai. Eta, batzuk galdetzen nahi diatenez, Lakota nazioko zaldi bat da. Hau da, estatu batuetan dagoen jatorrizko nazio bat, eta bera ibili zen argazkiak ateratzen hango herritarrei, eta, kuriosoa da anekdota, herri batetik bertzera joaten ari zirenean, batean agertu omen zitzaien zaldi tropa handi bat, eta horren kotxea gelditu omen zuten argazkiak ateratzeko. Eta, uste dute polita gelditzen dela azalean. Eta gero ere bai eskerrak eman nahi dizkiot, bukaeran aipatzen dut Leire Errandoneari, Berriako Euskara taldeko zuzentzailea bera, eta itzultzailea ere bai, eta de hecho liburu bat itzultzen ari da txalapartan argitaratuko dena, eta berak egin zidan liburuaren azken zuzenketa hizkuntzaren aldetik, eta gozada bat izan zen, ze berak errantzian, Maiane, liburua ongi dago, orduan ja
lupa jarriko dizut fin-finean ebaldin baduzu, eta horren arabera egin dugu, eta segurako prozesua izan da, igual, erraten zian, esaldi hau berez gaizki ez dago, baina gazteleraz pentsatuta dago, orduan euskaraz jatorrian igual hola erranen genuke, eta hola begi ginen esaldi bakoitza behiratzen, eta, niretzat lujo bat izan zen. Zuek besterik esan ezean, baduzu erenik, tartea? Esan. Ez dakit hasieratik zegoen edo, baina ez dakit, baina gutxi gora bera urte bateko zirkuloa da liburua, eta hasten da eta urtaroka bezala doaz atalak, eta hasten da udaberrian, eta bukatzen da berriz udaberrian, eta bai saiatu naizela urtaro bakoitzeko kontuak sartzen, eta igual errangabe udaberria da, nizerrakit, arbolak loretan daude, eta ezakitze bakiz ez, edo ezakitze landare konkretu udan bakarrik ateratzen dena, aipatzen da udako, ezakit, ustut, badudala naturarekiko zaletasun bat berezkoa, eta ustut, hola, ateratzea. Bai. Besterik bai? Orduan esanen dugu, gogoraraziko dugu, liburuak egin duela bere bidea, aurkezpenak dituzu dagoeneko zehaztuak, kartela hor barna da, ez dute garien apuntatuta nontzaren, datorren astean okerez emez Baionan izatekoa zara, ondotik Bilbon ere bai, Zizurkilen ere bai, eta Gasteizen. Eta orain boligrafo bat hartu eta sinatuko dizkizuen nahi baduzue liburuak Maianek. Hau esan da, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei guztiei noski eta bereziki zuri Maiane, mila esker. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko xuer ere baiz, marroia pasan nion, eta gainarraren, galdetu nahi duzuna, eta berak indula guztia, eskerrik asko.